Bai, 2023an hasi ginenean indarkerien memoria historikoa osatzeko lanketa horretan, bai azaldu zain bat izen abizen, hainbat tito, garrantzitsuak iruditzen zitzaizkigunak jasotzea, eta horietako bat bazen, lehen urtean landu genuen Clara Rangelen plaza izendatzea. Clara Rangel izan zen lehen emakumea kontabilizatzen hasi ginenetik lehen emakumea erail zutena, eta ulertzen du Clara Rangel plaza izendatzea bere garrantzia eduki zuela, Clara Rangeletik haratago irudikatzen duelako indarkeria kasu guztiak ordezkatzen dituelako. Eta Mari Zozaia ere horreguntzan hasieratik, eta bai bada nahiz argi dagoen ez den lehen indarkeria kasua, baina bai izen abizenekin badaukagun lehen emakumetarikoa indarkeria jasantzuena, eta aukera hau sortatu zenean, beste aukera ezberdinak eduki genituen kontseilua mahai gainean, baina bai iruditu zegun interesgarria izan zitekela jasotzea, berak ordezkatzen duelako ez soilik bere izatea, bere izen abizenak, baizen nolabait ordezkatzen duelako garai bateko sorgin eiza askoz gehiago izan zela hortik haratago. Gauza xumea izango da, ez da, baina emakume talde bat elkartuko da momentu horretan, nolabait fikzioa eta errealitatea, diskurtsoa eta dramatizazio puntu bat emateko aurkezpenari, ez? Eta aipatuko dugu Maria Zozaiakoa bizitzaren pasarteren bat edo ze gertatu zitzaion, baina gero izango da emakume multzoa eta baita ere aipatuko dugu gure ustez sorginen eiza dela eta guk ikusten dugun planteamendu ideologikoa edo nolabait boi bukaeran. Eta hori uztartuko dugu abestitxo batekin, iruditzen zaigulako naiz gaurkoa izan lotzen gaituela hainbat emakume jasandakoarekin eta hori izango da simple. Sorginen eiza zer izan zen ulertzeko ere konbidatu ditugu bi historialari, Leire San Martin eta Amaia Nauzia, eta horiek emango digute beste perspektiba bat ulertzeko zer suposatu izan zuen garai hartan emakume guztien erreketa edo gertakari horiek.